Eta gaurkoan, aurre eskoletan menu osasungarriak jarri behar dituzte, Iruñeko udalak proposatutako ekimen bat izan da, Intiarekin batera, eta Intiako teknikari batekin egoteko aukera izanen dugu, hau guztia gertutik ezagutzeko. Garbine Elizaintzin, arratsaldeon eta ongi etorria Xaloa telebistara. Arratsaldeon zuri ere, eta mila esker, gonbidatzeagatik. Osongi, azaldu guzu pixka, zer da Intia? Bai, Intia da landa garapeneko ingurugiro eta tokiko administrazioko departamentuko enpresa publiko bat, ez? Lehenago ITG eta beste 4 enpresa publiko elkartu zituen izen horrekin, eta laguntza eta transferentzia eta berrikuntza zerbitzuak ematen du lehen sektoriari arlo guztietan, ez? Bai ekoizpen aldetik, bai transformazio aldetik, bai elikagaien promozio aldetik eta barretik, ez? Zein da zuen eginkizun nagusia? Eginkizun nagusia da zerbizioak ematea eta berrikuntza zerbizioak ematea lehen sektore indartsu bat izateko, ingurugiroa zaintzen duena, bertako baliabideak erabiltzen dituena eta elikagai osasuntsu batzuk eskaintzen duena Nafar eta orokorrean gizarte osoari. Aipatu diazu, Atarrabian daukazuela egoitza nagusia, baina Nafarro osotik zabaltzen zarete, ez? Beraz, sare zabala daukazu. Hori da, oso zabaldua dago Nafar osoan, ez? Bai, ipar eta hego eta alde guztietan, ez? Dauzkagu baita ere ikerketa zentro batzuk, finka batzuk, non egiten den ikerketa horiek, transferitzen den gero sektoriari eta sare territorial bat daukagu. Pentsatzen dut zuentzako hori ezinbestekoa izanen dela, ez? Izan ere Nafarroan oso errealitate desberdinago baita nekazaritza munduan ere, ez? Zonaldearen arabera hor oso errealitate desberdinak daude Nafarroan, ez? Nafarroa klimatikoki oso aberatsa eta desberdina da, eta horrek egiten du, albidatzen du ekoizpen mota oso zabala eta desberdina garatzea, ez? Eta horrek eskatzen du baita ere, edabide edakuntza territorial hori. Osongi. Horren harira ikusten da menu osasungarrian ere hori islatu eginen dela, proiektu guzti hau aurre eskoletan menu osasungarriak jartzearena nola iritsi zen? Zuen eskuetara, zuek proposatu zenuten, Iruñeko udalak proposatu zizuen? Bai, pixka bat historia egiteagarren, Iruñeko udalak Milango ituna sinatu egin du. Eta itun horretan daude 100-tik gorako hiriak sartu dira, eta bertako edo tokiko elikadura sistema sustatzea da helburutako bat. Horren harira, Iruñeko udalak bere baitan ditu edo kuidatzen ditu aurreskolak, udal aurreskolak. Eta proposatu egin zigun, bere helburua zela eskola horietan ematen den janaria eta ematen den sistema hobetzea, menu osasungarriago batzuk ematearren, eta ea ikerketa bat egin genezaken, hori pixka bat ikusteko nola egin zitekeen. Eta azterketa hori egin zenuten, ikerketa hori, egin duzu dagoeneko? Bai, hori ganden urteko azkeneko hiruhilekoan, 2 pertsona aritu dira, bizitatzen eta ikusten, eskola publiko horiek, aurre eskola horiek, nola dauden antolatuak eta nola egiten zuten zerbitzuak eman, ez? Eta alde batetik ikusi da, 2 gauza importantea badirela. Lehenengoa, aurre eskola horietan badutela sukaldea. Eta hori ez da hain gauza edatua, ze azkenian toki haunitzetan ez daukate eskola jantoki sukalderik, eta orduan hori da gauza bat oso sukalde prestatuak eta ongi ekipatuak dituztela. Eta bertsaldetik ere, hor lanean ari diren sukaldariak eta bertze personalak ere, arrot personal prestatua eta ona hor dagoela, horrekin ja abiapuntu interesgarri batetik abiatzen gara, ez? Beraz bidea erresago
Bidea erresagoa duzu, ez, alde horretatik. Hori da, ikerketa egin zenean ikusi zen, hori ja oso puntu baikorra eta indartsua bazela, ez? Eta orduan, bizitatu ziren eskola guztiak eta egin zituzten enkuesta batzu eta ikusi zuten zer nolako zerbitzu ematen zuten eta zer nolako menuak eta lehengaiak nondik ekartzen ziren eta bar, ez? Baita ere, bisitatu ziren horrelako esperientzia aldatzeko esperientziak edo bertze ereduakin badauden esperientzi bertze herrialdetan edo bertze tokietan, ez? Eta hori izan zen pixka bat lehenengo pausu hori, ez? Aztertzea zer eta nola egiten ziren gauzak orai arte. Eta beste herrialde batzuetan aritu zaretela komentatu duzu, nuna egon zarete? Bai, bisitak egin zituzten, adibidez Beasainen, adibidez Orduñan, adibidez Gasteizen, eta pixka bat horrela ikusi da, holako kudeaketa zuzeneako programakin nola ari diren eta nola aritu diren lanean. Eta zen nolako harrera izan du, hemendik hain urrun ez daude, herri horiek zen nolako harrera izan du menu osasungarri honen jartzeak? Orokorrean sarrera ona izan da, azkenean garrantzia eman zaio janariari eta janari hori nondik eta nola koitzita dagoen, ez? Orduan jarrera erabat positiboa dira. Menu osasungarriak Iruñean jartzekotan, zertan oinarritu behar dira menu osasungarri hauek, zer behar dute menu osasungarriak izateko? Bai. Eta zertan aldatuko da gaur egungo egoerarekin alderatu? Bai, gauza da ikustea ze irizpideak erabiliko diran erosteko eta aukeratzeko elikagaiak, ez? Orduan, irizpide horiek dira gertuko elikagaiak izatea, freskoak, denboraldikoak, eta baita ere ekologiko eran edo era sustentagarrian eginak izatea, ez? Orduan, horiek dire irizpideak eta irizpide horien arabera aukeratzen dira janariak. Oso ongi. Nafarroa kontuan hartuta, oso lurraldean hitza dugula eta elikagaiei dagokionez ere, pixka denetari daukagu, ez? Itsasoa falta zaigu, baina janari asko daukagu eta elikagai asko hautatzeko gure lurraldean sortuak direnak, ez? Hori kontuan hartuko duzu menu osasungarri hau osatzeko? Bai, proposatutako aldaketan hori ikusi da, ez? Hori lehenetsi egin da, ez? Hemen hurbilean eta Nafarroa mailan zer ekoizten den, eta zuk erran duzun bezala, egia da, herrialdea aberatsa dugula, eta gauza uniz ekoizten direla, eta oraindik inportanteagoa dena, ekoizten direla etorkizunean, ez? Beharra baldima dago. Zer azkenean beharrak sustatuko du, zer ekoitzi ere bai, ez? Eta ikusiko da, zer gauzak hemen ez diren egiten, orain, ez direlako egiten, baina bai egiten aldirenak urrengo pauso batean, ez? Etorkizun hurbil batean gainera. Ze onurak ekarri ditzake menu osasungarrienek? Alde batetik, onurak osasun aldetik, janari freskoak eta bertan prestatuak eta horrek ematen du hobekuntza bat, ezta? Bertzealdetik, janari horiek hurbilekoak balime dira, inguru aldetik ere onura batzuk ekartzen ditu, ez? Adibidez, kilometro gutxiago egiten badituzte, janari horiek ganetorrian, azkenean, berotegi efektua egiten edo sortzen duten gas isurkito horiek murriztu daitezke alde batet, bertzaldetik, ekoizteko energia ere gutxitu daiteke, ez? Horten dire ingurugiro onura batzuk. Bertzaldetik ere bai, hemengo ustiategiak eta hemengo ekoizleak zuzenean saltzeko bideak erekitzen badira, diru hori ere, gainbali hori hemen berean geratzen da. Orduan, onura ekonomikoak ere argiak izan daude. Bertzaldetik ere, umeak eta gero familiak eta orokorrean
eskola komunitateak ere jabetzen da zer dagoen elikaduraren atzetik, gibeletik. Orduen hor, pedagogia aldetik ere, onura on batzuk eta interesgarri batzuk sortzen dira. Azkenean, biharko kontsumitzaile arduratsu batzuk ere prestatzen ari gara. Eta, azkenean ere, biodibertsitatea ere hobetzen alda ere bai. Hemengo bertako baliabidekin ekoizten badire janariak ere, horrek ere oro har laguntzen du. Ekoizleekin ere egoteko aukera izan duzu harremanetan zaudete beraiekin. Azken finean honek sortzen du kate bat, ez? Pixka bat, bai ekoizleen artean, aurreskolak, Intia bestalde. Bai, hau hasiera bada, orain hasi berria da programa, ez? Aste bat bakarrik darama praktika egiten. Gero ikusi behar da, hurrengo pausuan, hori nola zabaltu daiteken gainerako eskola guztietan. Baita ere, ikusiko da ere nola dinamizetu sektorea, sektoreak ere, eskaintza hori egin behar badu, antolatu egin behar da, logistika aldetik. Erreistu egin behar dira, nola eman janari horiek, nola eraman zerbitzu hori ez, eta hori dena orai egingo dugu lan honen bitartez ez. Aipatu duzu, aste bat aramazuela nun hasi zarete zelekutan? Bai, proposatu zen 2 eskoletan hastea, eta orduen bada Donibane aurreskola eta bertzea da Bustintxuriko aurreskola. Eta zer moduz joan da lehenengo aste hau? Ongi moldatu dira? Bai, orokorrean poza badago, janari platerak arraun goxoak atera dira, ogia oso ona izan da, jogurrak hemen ekoitzitakoak eta ekologikoa jan dituzte arraun goxoak, eta bai, orai bitarte hartutugun... Aldaketa horiek ongi, ez? Bai, umuen aldetik eta baita orokorrian hor inguruan dabiltzen guztiengatik. Aipatu duzu ogia, jogurrak, ze berrikuntza izanen dira, menu osasungarri honetan, orain arte ez zituzten? Bai, kardua jan zuten adibidez, orain arte naski ez dutena sartzen, freskoa, eta azkenean gauza freskoak eta denboraldekoa jaten badira, pentsa hori da askoz goxoago, ez? Denok nahi duguna eta jatetxetan eskatzen duguna, ez da? Azkenean, hori delakoz janari hon batein lehenengo pausu, ez da? Lehenengo 2 aurreskoletan hasi zarete momentuz aste bat, etorkizun hurbilean ze irizpide jarraituko dituzue? Iruñerria, Iruña aldean zabalduko da, gutxinaka joanen zarete, nola daukazue proiektuaren etorkizun hori pentsatua? Claro, proiektu hau da, Iruñeko udalaren proiektua, Iruñeko udalaren proiektu hau mugatzen da, bere baitan dauden aurreskoletan, baina bai egia da, badagola eskaera bat eta badagola hor nahia bat, Sakana aldean, Baztan aldean, Tafaia aldean, azkenean hau gauza ona bezala ikusten da gurasoen aldetik, erakunden aldetik, eta hor badago bide bat, bide interesgarri bat garatzeko. Beraz, Nafarroan jartzen den lehen aldia da, Iruñan, edo beste zonalderen batean badago? Badaude olako esperientzia batzuk, badaude zenbait ikastetxetan eta badaude batzuk. Baina, olako modu lantonatu batean ikuste den lehenengo aldia, bai. Oso ongi Garbine, gure partetik primeran iruditzen zaigu, menu osasungarrien proiektu guzti hau, gainera oso harrera ona izanen duela iruditzen zaigu, ez? Momentuz behintzat lehenengo aste honetan oso ongi zabiltzate, beraz zorionak egindako lanagatik, eta gonbidatuta zaudete proiektu honen inguruan hitz egitera, nahi duzuenean. Bai, mil esker, noski etorriko garela.